bateresten asaiatu bere lenguaje propiaren favoretan euskaraz zerbait obra egitera eta izkriptan emaitera zeren dadin publika mundu guztietara bertze lenguajeak bezala hain eskribatzeko dela. Miraz dago eta kausa honegatik gelditzen da bataturik ez erreputazione pake eta bertze nazione orok uste dute zinduzen eskribada inteiela lenguaje hartan. Nola bertze orok baitut eskribatzen berian, nola bertze orok baitut eskribatzen berian. Eta zeren orain zuk jauna noble eta naturazkoak bezala baituzu estimatzen goratzen eta horatzen euskara zurik neure jaun eta jabia bezala. Igorten dara uritzut euskarazko konplamatuen ignorantziaren araura zeren jauna haiek ikusirik eta korregiturik plazer duzun bezala irudi bazautzu imprimi erazi ditzazun eta zure eskutik orok dugun joia ederra imprimaturik euskara orano izan ez dena eta zure atxe honetatik daidin aintzineraz aumenta kontinu eta publika mundu guztietara eta baskoek bertzek bezala duten bere lenguajean eskribu zerbait doktrina eta plazer hartzeko solas egiteko kantatzeko eta denborei garaiteko materi eta jinen direnek gero duten kauso boroaren abantzatzeko eta obligatu diren guztiak jainkoari oto